Iparragirreren zala luzea da, bai? Eta bertan jaio zen, naiz eta jaio eta denbora gutxira Madrilera jo zen familia guztia, bai? Baina, nola nahi ere, Jose Mari Iparragirre urretxuarra zen. Eta hemen jaio zen 1820 urteko abuztuaren 12, bai? Etxe honetan. Iparragirreren bizitzan zehar, Euskal Herriak iraultza politikoa bizi zuen, eta horren ondorioz, Antzinako erregimenetik industrializaziorako bidean, denetik gertatu zen maila politikoan. Orduan Iparragirrek hor aukera eduki zuen Euskal Herriari, politikari eta foruei abesteko. Baina berekin harreman zuzena zutenekin ere, eta harreman zuzena izan zuten emakumei ere abestu zien. Tartean, aipatu behar da, Zibilak esan naute abestian nola kantatzen dion bere amari. Zibilek esan naute biziro egoki, negar egingo nuke nere amak balemi. Eta garaiko emakumeren bizitza, esan bezala, eta Iparragirreren amaren kasuan bezala, etxearen mantentze eta haur eta helduen zaintzan zegoen kokatzen zen. Dena den, garai hartako emakumeak nola bizi ziren eta horren inguruan datua jasotzea oso lan zaila da. Ez bai dago testigantzarik, ez dokumenturik. Eta hemen, udaletxean, herriko semen irudien artean daukagun emakume bakarra, Doña Antonia de Ipiñarrieta izango ditzake. Baina, guazen sakontzea nor zen Angela, non jaio zen eta nola ezagutu ziren elkarri. Esan bezala, Angela Alegian jaio zen, 1888ko martxoaren batean. San Juan kaleko 9. zenbakian, bai? Eta ez izenez, neskatilari Angela Artaberonekoa deitzen zioten. Oso gutxi dakigu bere haurtzaroaz, deduzitu dezakegu eskolara bidaltzen zutela, eta bere San Juan kaleko beste aurrekin jolasten zela. Bai? Jaiotze agirian adierazten denez, Aitaren aldeko Aiton Amonak, Juan Cruz Perejeta Alegiakoa eta Joakina Garaialde Orendaingoa ziren. Eta amaren aldekoak, Juan Aizpurua Urrestillakoa eta Maria Bautista Zabala Adunakoa. Mutil aparta zanta laier, aiene, bertxotan korte jaun inun. Ne gurasok, etziaten behakin ezkontzen utzi, baino, bakizu, emakumak maiten nintzen gehanen. Bere danna gustatzen zitzaian, hankatik buruko azken hileaino. Gizon galanta baitzan Jose Mari, bizar edarrekoa, bihotz honekoa, inok ez bezala itzeiten zon euskeaz, eta haren bertso ederrak abesten zituen. Akordatzen, gitarra zartxo bat abestiaz? Gitarra zartxo bat. Ameriketako bizitzak bi garai edo bi momentu izan zituen. Bat hartzai ibili zirenekoa eta bestea Kafe Gernikako Arbola, kafetxea, iriki zutenekoa. Iparragirre eta Angela Buenos Airesea aiatu zian, eta Iparragirrek osaba bat zuen Argentikenako hiriburuan. Bera irakaslea zen eta bera bezala Jose Mari Iparragirre zuen izena. 1860 urtean, Angela osaba horren etxean utzita, Jose Mari Uruguaiko Nueva Palmira herrira joan zen Domingo Ordoñana bere lehengusuaren gana. Domingo Ordoñana Iparragirre, Domingoren ama eta Iparragirreren aita, Jose Mariren aita, anaiarre bazian. Eta Domingo Ordoñana jatorri arabarra zuen. Harea jun eta Domingorekin hartzain izateko lan eskaintza bat negoziatu zuen. Harek, lehengusuarek, hartalde bat zaintzeko lana emango ziola esan zion. Ardi galtzen zitezkion, lapurtu egiten zizkiodeno beste etxalde batekokin naztu. Ordun esi eta langa eta historik ez baitzan. Ni desespera huiten inon, eta bea antxe lasai. Baina Jose Mari, ez altzu ikusten 15 ardi falta diela. Ta beak erantzutezian. Utzi itzazu, Angelita, itzuliko die bihar. Eta itzultzen ez badie, seinale beste leku baten hemen baino hobeto darela. Behaieke askatasuna maite du egu bezalaxe. Nere naie, ardike, foruk eukitzea da. Ardi txiki beltzari, bertso polit batzuk egin zizkion.
Ene ardi beltxikita beltza, ez bota hainbeste malko, ez egon triste aula eta itxusia zeralako. Garai hartan, Euskal Herriko egunkaria jasotzen zituen Josemari Iparragirrek. Eta han ibiltzen zen foruen inguruan gauzak irakurtzen. Angelaren esanetan, garai hortan izan zen Iparragirrek herrimina adierazi zuen garaia. Eta Euskal Herrira bueltatzeko nahia argi eta garbi adierazten zion. Berriro ere ardien inguruan, artzain lanetan hasitako abenturak ez zuen amaiera onik izan. Uruguayen Revolución de las Lanzas deituriko gerratea hasi zen. Eta han familiari eragin zuzena izan zuen gerrateak. Emakumeak gizonek baino arrisku handiagoa zuten gerretan gertatzen ohi den bezala. Eta Angela ere pistolarekin tiro egiteko prest zegoen. Josemarik iraultzei beti esaten zien, ardi zuridana jateko hala nahi bazuen, baina beltzik ez igutzeko. Halaxe geratu ziren hartalderik eta ondorioz ogibiderik gabe berriro ere. Eta handi gutxira, Josemari gaixotu egin zen, Angelak dionez ur txarrak edateagatik. Angelak ezkondu eta 18 urteren bueltan 9 ume izan zituen, 6 neska eta 3 mutil. Guk deduzitzen dugu hemen Miguel hildako umeare hor egongo dela. Ez bait dugu lortu edo ez dugu lortu zer bat urterekin hiltzen. Beraz, oraindik ere, 9 ume arditu zituen eta betako 8 agertzen dira irudian. Mila 1877ko udalaren amaieran, Josemari Iparragirrek Euskal Herrira bueltatzeko bere asmoak adierazten ditu. Eta ezin dugu ahaztu gogoien aurrean berarekin familia oso bat zeukala. Angelak isilpean baino sendiaren zama osoa bere bizkarrean zeraman emakumea eta honen 8 seme-alabak hemen ikusten ditugu. Zaharrenak 16 urte zituen eta gazteenak 6 hilabete. Josemari Euskal Herrira bueltatu ahal izateko El Correo Español egunkarian diru bilketa bat antolatu zen. Imagina ezinezkoa da familia honek garai hartan pasatako sufrikarioa. Senarra, aita, Euskal Herrira itzultzeko ilusioarekin ikusten zuten. Jakinik eurak Uruguaiko lurretan geratuko zirela, eta behar bada ez zirela sekula gehiago ikusiko. 2000 peso inguru izango ziren, eta nik esaten nion, ez zaite jun Josemari, diru horrekin gure hartaldea egingo dugu. Baina beak kasuek ez, eta alaxe juntzan ba, ni 8 umekin Ameriketan bakarrik utzita. Ura gizonuna Domingo Eluxanz zen, bidazoaz bestaldekoa. Eta arekin pasatu zituen 12 urte. Ezkondu baino lehenago, Domingorekin 2 seme-alabare izan zituen. Orduan, 11 seme-alaba izan zituen, 9 Josemari Iparragirrekin eta 2 Domingo. Hau da Angelaren irudia 1877 urtean, gutxi gora bera. Garai hortan, Iparragirrek Euskal Herria bueltatzea erabakitzen du eta hau da pixka berean daukagun irudia. Eta azkenik, 1921 urtean, argiak Angelaren heriotzaren kronika argitaratu zuen. Zeruko argia, esatetik argia izatera pasatu zenean justo urte hartan. Eskutitz hori Maialenek irakurriko dizue eta bitarte horretan garaian hartan Angelaren irudia jarriko dizuegu, 93 bat urterekin. Eta olaztuna. Aspalditxoko argia baten, Angelak jairezeta, Josemari Iparragirren emaztea izala esan gendun. Soil ipili genuen berri hau, egia da. Joan den garagarriaren 20an, Mercedesen, Uruguain, hil zan Gernikako arbolaren egile ezagunaren emaztea.
Hona hemen bere irudia. Zarra zan izanean, 83 urte zitun, baina alare ondo orraztuta, txukun jantzita, garbi eta tente agertzen zan alde guztietan. Irudiak hala erakusten du. Urte horietara iristeko osasun ona behar da, eta Angelak benetan ona izan zuen. Bihotzean zerbait bazuela bazioten, taupadak indarrez eta neurriz etzebiltzala behar bezala. Baina hala ere, alai eta gogoz bizizan. Amonatuta gero ere, heriotzaren ikutuak gorputza izoztu eta gogortu zioten arte guztian. Bere senarra Josemari maite zuen. Haren hutsak askotan bete zituan, eta berak egin behar zituen lanak egin ere bai. Etxeari eusten, aurrak azitzen, seme alabak bizibidean jartzen, senarra baino ardura gehiago izan zuen. Baita behar ere, Josemarik egiteko hietan baino gogo gehiago jartzen zuen bertso berriak asmatu eta gitarra jotzen. Emakume bizia zan Angela, bere buruaren jabe, gauzak rik-rau egiten zituen. Eta bere senarrari ere, hainbeste maite izan arren ez zion ezer barkatzen. Gitarra jotzen edo kantatzen edo berriketan luzaroegi egon zelako, gauean etxealdera beranduegi etortzean, alperrik ate joka gau guztian egongo zan Josemari. Emazteak ez zion aterik irekiko. Makina bat aliz gau guztirako izarpean utzi omen zuen Josemari gizara joa. Mutila zan bada gure Angela. Ibarragirrekin izan dago 5 alaba eta seme bat joan bizi omen dira egun guztiak Amerikan. Seme hau izugarrizko indartxo omen da. 180 kiloko harri bat behatz batekin jasotzen duan da. Gurdi bat buruz gainetik altxatzen duen horietako bat. Angela bigarren aldiz ezkondu zan. Andres Elutxauz bidasoaz anunzko euskalduna izan zan bigarren senarra. Eta berarekin izan dako seme bat ere egun bizi da. Jangoikoak berekin dezala betiko, orain hildan amonatxo txukun, on, polit eta zuzena, eta garbi bedi honen anima. Garrantzitsua iruditzen zaigu, bere etorkizunean ere Urretxuko udalak kontuan hartzea alegiarra izan arren, Josemari Iparragirreren bizitzan garrantzi handiko emakume hau. Orduan ez legoke geizki, etorkizunera begira kale berri bati edo izen eman behar diogunean Angelaren izena ematea. Mila esker.